Kaixo guztioi, ni Garazia Agirre Barandiaran naiz, eta gaur nire proiektu integratua nola egin dudan azalduko dizuet. Hasteko aurkibide bat prestatu dut, landuko ditudan puntuak erakutsiz, eta hasteko sarrera txiki bat egingo dut, ondoren joango naiz azaltzen zeintzuk izan diren nire ideiak, prozesuak eta gauza guztiak, eta azkenik ondorio batzukin bukatuko dut proiektua. Sarrera moduan, proiektu integratua zer den eta nola egin behar dugun jarri du sarrera txiki moduan, eta azaldu dut proiektu integratu bat egiteko fase asko pasatzen ditugula, bai brainstorminga edo lehenengo ideia, eta ondoren bozetuak, frogak, edizioa, modeloak, eta bar. Proiektu honekin hasteko nire buruaren inguruan asko hausnartu dut, eta gehien errepikatu dudan galdera izan da zer gustatuko litzaideken niri transmititzea edo egitea. Eta hasiera batean ideia asko eduki nituen, ideia horiek desberdinak ziren haien artean, baina bai pentsatu nuela bukaeran nik egin nahi nuela zela nire zati pertsonal bat kanpora ateratzea eta nire bizitzako zati garrantzitsu bat erakustea. Niri pertsonalki hitzekin egindako brainstormingak asko laguntzen dit, nire burua ordenatzeko eta zer nahi dudan egin aklaratzeko. Eta hemen prestatu ditut proiektu hontarako pentsatu nituen hainbat hitz, eta egin nuena izan zen niri lehenengo buratzen zitzaizkidan hitzak nire buruaren inguruan apuntatu, eta ondoren talde hortan azpimarratu negritaz interesgarrienak edo niri gehien aportatzen didatena nire egunean zer. Orduan behin hori eginda, ideia zehazten jo nintzen, eta ezaugarri guzti hauek ikusita, hau banekien, baina konfirmatu nuen ni pertsona sentimental bat naizela, emozionala eta nire bizitzako zati bat kanporaldera atera nahi nuela. Hortaz gain ere, harreman handia ikusi nuen, Idarten ikasten hasi naizenetik, etxetik kanpo jo naizela ikastera, eta hor asko sumatu dudala nire etxeko falta eta nire familiaren falta. Bai nire familiako kideak eta baita ere nire etxeko txokoak edo nire logela eta gauza guzti horiek. Orduan arrazoi horiengatik pentsatu nuen nire proiektu integratua nire familiaren inguruan egin behar nuela, nire zona de konforta delako eta seguro sentitzen nintzelako gai hau hautatuz. Orduan, azaldu bezala bi eszenatoki desberdin dira, alde batetik nire familia, bai ama, aita, aizpa eta amona, eta bestetik etxea, haren txokoak, jardina, loreak eta guzti hori. Orduan, hau ondo azaltzeko eta transmititzeko pentsatu dut hasteko nire familiaren argazki desberdinak egitea, nire familiako kide bakoitza erakutsiz, eta ondoren nire familiako kide hori hautatu dudan logelako argazkia erakusteko alde batetik nolakoa den nire familia, eta bestetik nolakoa den nire etxea edo nire etxearen esentzia. Proiektu integratu hontan landu dudan generoa eguneroko argazkilaritza da. Nire helburua zelako nire egunerokoa erakustea, nire eguneroko gauzak faltsutu edo antzeztu gabe. Hau da, realitatea erakutsiz. Eta eguneroko argazkilaritza honen helburua ere da egunerokotasuna modu artistiko batean erakustea. Eta noski teknika zaindu dudala eta saiatu naizela teknika ahalik eta hobea edukitzen, baina uste dut nire proiektuan ez dela atal garrantzitsuna izango, baizik eta garrantzitsuagoa izango dela nire sentimenduak kanpora ateratzea eta transmititzea. Orduan, nire argazkiak egin ahal izateko hasiera batean erreferente estetikoak bilatu ditut. Hemen eskema moduan jarri ditut, hauek eta hauek ere, eta hemen laburtu ditut batzuk pixka bat. Mosu Estudioa da Hondarribiko argazkilari bikote bat. Haien argazkiak oso harmoniatsuak dira eta edizio aldetik ere niretzako haien argazkiak lasaitasuna edo erosotasuna bezala transmititzen didate. Orduan pentsatu nuen argazki edizio mota hau nire etxeko txokoak erakusteko interesgarria zela. Ondoren, Elena Goñi hautatu dut ere referente moduan, bere argazkien naturaltasunak, bai estenan, konposizioan, argian,
nirearekin zerikusi handia dutela pentsatzen dudalako. Eta bere argazkiek niri naiz eta igual askotan konposizio simplea edo kolorearen erabilera simplea izan, asko transmititzen didatelako. Pau Clavero, gaur egun nahiko ezagutzen den argazkilari bat da, eta niretzako askotan bere edizioa bikaina izaten da berak transmititu nahi duenarako, eta uste dut hau ere nire familia erakusteko oso interesgarria dela. Manu Mart argazkilari aukeratu dut, bere argazkitan argiaren erabilera polita eta berezia egiten duelako, eta bere argazkitan askotan goxotasuna transmititzen duelako temperatura altuak erabiltzen dituenean, edo argiaren erabilera berezi bat egiten duenean. Shane Blake erreferente moduan hartu dut uste dudalako nire argazkigintza mota hurbiltzen dela bere argazki motetara, bai argazkia berez nolakoa den aldetik eta baita ere edizioaren aldetik. Julen Urtsegi Irungo gazte bat da, eta gertutik ezagutzen dut eta gustatzen zait bezeroekin asko hitz egiten duelako, eta horrela lortzen duelako transmititzea nolakoa den pertsona hori, zer ezaugarri dituen, eta bar. Iraultza González, gehien egiten duena da ezkontza argazkigintza, baina adibidez argazkilari honek asko erabiltzen du enfokearen eta desenfokearen teknika, hau da, zati garrantzitsua enfokatzen du eta ondo desenfokatzen du, eta nik asko erabiltzen dudan teknika bat da eta proiektu honetan ere asko erabili dut. Jorge Fonbuena Espainian garrantzi eta eragin handiko argazkilaria da, eta bere argazkilaritzatik asko gustatzen zait modeloekin erabiltzen dituen poseak, ze poseak dira, baina aldi berean oso naturalak dira, eta lortzen du bere modeloek erakustea nolakoak diren edo ze esentzia daukaten. Eta ondoren erreferente kontzeptualak bilatu ditut nire argumentua gehiago indartzeko. Eta hasteko Willy Ronis erabaki dut, argazkilari humanista bat da, eta berak esaten zuen esaldi bat ezarri dut hor dela: "Nunca he perseguido lo inusual, lo extraordinario, y lo importante para mí es la búsqueda sincera de la belleza modesta de la vida cotidiana". Eta nik azkenean lehen aipatu den bezala ez dut nire etxea ez antzeztu, ez faltsutu nahi, eta nire helburua ere izan da nire bizitza kanpora ateratzea eta hori erakustea. Honetan ere beste argazkilari humanista bat da, eta eguneroko bizitzako mirariak hain dira ziragarriak, hori esaten zuen berak, eta nik ere horrela uste dut. Uste dut ez dela beharrezkoa ezer artifiziala bihurtzea eta erakustea zer dan daukaguna. Ondoren Serra eta abeslea aukeratu dut, nire etxean asko entzuten den abesle bat delako, eta Caminante no hay camino abestia aukeratu dut, nire aitonari erreferentzia egiten diogulako gure etxean. Aitonak asko entzuten zuelako abesti hau eta askotan abesten zuelako, eta abesti hau abesten dugunean momentu hunkigarria eta berezia da. Gero, Quien fuera abestia ere bai aukeratu dut, abesti honek ere familiari gogorazten didalako, eta buruan daukadalako nola amak adibidez ukadatzen duenean altabozan jartzen duela abesti hau, orduan etxeko momentu horiei gogorazten ditu. Ondoren Lamia Estudia aukeratu dut. Lamia Estudioarekin nik gertutik bizi ditut hainbat sesio, eta egia da asko ezagutzen dituela bere bezeroak, orduan beti errespetatzen dute bakoitzaren estiloa, eta lortzen dute begiraden bidez edo poseen bidez pertsonak nolakoak diren transmititzea. Jordi Larrotxa aukeratu dut ere erreferente moduan, berak eguneroko objektuak modu batean edo bestean emozionalki transmititzen dituelako. Adibidez, baditu argazki asko guk kanpotik ikusten ditugunak eta objektu normalak ikusten ditugunak, baina beretzako esanahi handi bat daukatelako. Eta ni erreflejatuta ikusi naiz, igual nire etxeko argazki batzuk ipinitu dalako eta kanpotik argazki normal bat iruditu daitekelako, baina niretzat asko esaten duelako.
Heidi Lender aukeratu dut ere erreferente moduan, beretzako argazki gintza egiten duenean garrantzitsua delako bere esperientzaren bat kontatzea. Eta azkenik Peio Ulazia, konfinamendu garaian kartoia, papera, guraizeak proiektua egin zuelako, eta bere helburua zelako etxeak ematen zion segurtasuna erakustea kanpoaldea sortzen ari zen kaosaren kontrara. Alderdi teknikoekin jarraituz, bi bloketan banatu ditut, lehenengo argazkitan eta gero bideoekin egindako teknika. Eta argazki guztiak, etxan egindakoak dira, ez ditut argi artifizialek erabili, ez flashik, ez fokorik. Garrantzitsua iruditzen zitzaidalako etxeko esentzia den bezalako erakustea. Argazkia egiteko EOS 400D kamera erabiltzea, nirea dela, zen nire ideia, baina zoritxarrez praktiketan nenbilela kamera hilde egin zen. Eta nire ezagun baten Canon 7D erabiltzea pentsatu nuen, eta baita praktiketan utzi zidaten kamera Nikon D5300 kamera. Prozedurari dagokionez, bi gauza desberdin banatu ditut. Alde batetik pertsonaren argazkiak eta ondoren pertsona hori ezarritako tokiaren detaile argazkia. Orduan, hau posible egiteko nire familiar bakoitzarekin egun batean geratu nintzen, bakoitzak egun bat, eta oso argi neukan ez argazki mota nahi nuen egin nire buruan, pentsatzen nuen argazki sesio batekin nahiko izango zela. Baina ondoren, konturatu nintzen lehenengo saiakeran argazkiak ez zitzaizkidala gustatu, orduan, bi sesio izan dira gutxi gorabehera pertsona bakoitzarekin. Eta, pertsona bakoitzarekin 3-4 argazki egin ditut, erretratua denetan egin dut, eta erretratua egin dut pertsona enfokatuz eta ondoa desenfokatuz pertsonari garrantzia emanez. Ondoren eskuen argazkiak egin ditut, ezinbesteko iruditzen zaidalako pertsona zer ari den egiten erakustea. Gero, egiten ari denaren detaile bat, eta ondoren logelako zerbait. Eta lehen esan bezala horrela lortzen dut ikusleak nire familia ezagutzea, eta nire etxean nolakoa den ezagutza ere bai. Jantzien inguruan bakoitza nahi duen moduan jantzea erabaki dut, ez lukelako zentzurik izango nik esatea zer bai eta zer ez bakoitzaren pertsonalitatea ikustea nahi dudalako. Eta tokiaren inguruan, hauek izan dira aukeratu ditudan tokiak, ama pianoak kokatzen den logelan, ama piano jola delako eta hor pasatzen ditulako orduak, aita baratzean, aizpa salan, margoekin, eta amona jardinean. Bideoi dagokionez, bideoa Canon EOS 7D kamerarekin egindakoa da, eta ez dut argazkien planteamendu berbera aurrera eraman. Baizik eta nire bizitzako egun bat egin dut bideoan. Hau da, altxatzen naizenetik, egoera joaten naizenan arte, dagoen mugimendua edo gertatzen diren gauzak eta bar. Eta hontan ere ez ditut argi artifizialek, ez kanpoko ezer erabili, baizik eta etxean ditugun baliabideak, lanpara bat adibidez, edo kanpoko argia. Bideoaren muntaketa egiteko DaVinci aplikazioa erabili dut, eta hemen saiatu nahi izan da klip bakoitzak 3 segundu baino gehiago ez irautea, horrela ikusten duenari dinamikoa egiteko eta ez aspertzeko. Eta azkenik bideoarekin audio moduan erabili dut amaren audio bat, junginen ezaguna dudanaren estudio batera, eta pianoa jotzen grabatu nuen, obra da batxen adagio bat, eta aukeratu dut obra lasai bat, polit bat, hori transmititzeko. Argazkien edizio dagokienez Adobe Lightroomen editutu ditut, gehien kontrolatzen dudan aplikazioa delako. Eta adibidez hemen jarri ditut amaren argazkien kolore paleta eta aitaren koloren paleta. Ikusteko ez dakatela antzekotasun handirik, baina haien artean, adibidez, aitaren argazki guztiak kolore paleta hori erabiltzen dute, eta amaren guztiak kolore paleta hori erabiltzen dute, baina amaren eta aitaren artean ez dago antzekotasun handirik. Orduan, uste dut ere edizio ulertzeko garrantzitsua dela ulertzea nolakoa den nire familiako kide bakoitza,
eta labur bilduz kide bakoitza definitu dut. Ama hemen bere profesioari dagokionez pianojola da, eta bere pertsonalitateari dagokionez oso pertsona eztia, goxoa eta deitsua da. Eta bere kezka handiena beti izaten da gu zaintzea eta gu ondo egotea. Eta labur biltzeko jarri dut ama gure salbatzailea dela beti guretzako dagolako eta ezinbestekoa daukagulako gure bizitzan. Hemen jarri dut edizioaren lehengoa eta editatu baino lehen eta editatu dut ondoren. Eta argazki hauek ez ditut asko ukitu, bai igo dizkio dela pixka bat kontrasteak, txuriak eta beltzak. Argazkia pixkat kontraste gabekoa zela iruditu zitzaidalako. Gero aitaren kasuan, ere definitu dut pixka bat, oso pertsona langilea da. Eta bere lanetik kanpo denbora asko pasatzen du baratzan, asko gustatzen zaiolako, eta bai baratzan landarekin eta baita gero sukaldatzen. Orduan bere argazkiak nekazari toki hori eukitzea nahi nuen, eta kasu honetan egin dudana izan da bai ukitu ditu dela pixka bat gehiago, berdeak nabarmendu nahi izan ditut, landa eremu hori goraipatzeko. Eta gero itzalak igo ditut, beltzak pixkat jaitsi eta uste dut ere bere argazkitan vintage puntu hori lortu dudala. Ondoren aizpak Maialen du izena, nik baino 7 urte gehiago ditu, baino errealitatean askotan esaten dugu adin bereko lagun minak garela. Eta Maialen ezagutu aurretik pertsona serioa da, baina ondoren guztiz aldatzen da. Eta azkenan niretzako nire konfidente modukoa da, nitaz dena dakielako. Eta edo zer gauza behar dudanean nire aizparen gana joaten ez delako. Eta nire aizpa margoekin kokatu dut, berak Bellas Artes ikasi zuelako, eta etxaren eremuan imaginatzen dudalako basalan bere pinturekin. Eta argazki serie hau nire aizparena gutxien ukitu dudan argazki seria da. Basala oso logela neutroa delako eta kolore paletekin oso harmoniatxoa geratzen zela iruditu zitzaidalako. Eta azkenik Amona, niretzako Amona nire familiako pertsona maitagarriena da. Eta hortaz gain, Amona emakume langilea izan zen 14 urte zituela. Eta bere infantzetzen bat ere erraza izan, gauza desberdinengatik, familia pobrea zeukan, 5 urte zituela bere ama hil zen, eta askotan Amonarekin nengoela historia hori kontatu izan dit, eta uste dut horrek eragin handia izan duela bere bizitzan, pertsona oso indartsua delako eta ez delako inoiz makurtu. Orduan nire Amona etxean beti imaginatzen dut, ez dut nire etxea Amona gabe imaginatzen, eta bera jardinean bisualizatzen dut landareak ureztatzen, apaintzen, amari laguntzen, eta bar. Eta edizioaren kasuan, kasu honetan ez ditut ere gehiegi ukitu argazkiak, baina bai saiatu naizela kasu honetan ere vintage efektu hori lortzea interesgarria iruditzen zitzaidanako nire Amona heldua izan da efektu hau lortzea. Orduan hemen jarri ditut argazki guztiak segidan. Eta argazki ordena justifikatzeko pentsatu dut kronologikoki egitea, hau da, Amona pertsona helduena izan da, Amonarekin hastea eta nire aizpa pertsona gaztea izan da berekin bukatzea. Eta honekin uste dut transmititzen dudala bizitzaren joan etorria eta baita ere belaunaldi desberdinak ikustea. Eta garrantzitsua ere iruditzen zait erakustea nola belaunaldi desberdinak izan arren ezaugarri asko nola mantentzen diren
eta ohitura asko ere mantentzen diren gure etxean. Bideoa hemen jarri dut. Panelari dagokionez, hemen ikusten duzuena da. Izaeren gertutasuna deitzea pentsatu nuen, bertan erakusten dudalako nire familiak nola izaera desberdinak dituen, baina hala ere ze gertutasuna daukagun gure artean. Bertan Serraten poema bat ipini dut, nire familiari gogorazten didana. Eta argazki hori hautatu dut, ez nuelako nahi argazki guztiak kartelan ipini, garrantzitsua iruditzen zitzaidalako ere mantentzea kuriositatea eta ez erakustea dena kartel batean. Eta enmarkatu dut panelan bertan markatzeko keinu hori eginez. Behan eskubialdean nire izena, data eta ikasi dudana jarri dut. Maketari dagokionez, esposizio virtual bat egin dut. Hontarako Artchepset aplikazioen laina erabili dut. Eta pentsatu nuen sala garbi bat egitea, elementu asko gabekoa. Horrela garrantzi guztia emanez argazkiei eta bideoari. Eta argazki bakoitzaren ondoan, ontako aterako naiz momentu batean. Azkar erakutsiz sala bat da, hemen adibidez nire ahizparen argazkia jarri dut eta esaldi txiki bat. Eta ez ditut argazki guztiak ipini, ez dituelako denak erakutsi nahi esposizioan, eta hemen beste gela batean, aparte, bideoa jarri dut. Eta bideotik ere ez dut dena jarri, kuriositate hori mantentzeko. Aurrekontuak dirua gastatu dudan momentu bakarra panelarekin izan da, 38 euro gastatu nituen. Eta denboralizazio hori dagokienez, hemen 5 asteetan banatu dut lana egiten hasi nintzenetik. Ideiak eta hori lehenagotik datoz, baina hau hasi nintzenetik da. Praktikak hasi nituenan argazki frogak egiten hasi nintzen, ondoren familiako argazki sesioak, egunero bideoak egiten ari nintzen bideo artxiboa ekitzeko, gero edizioa,
memoria, eta gaur arte. Eta hausnarketei dagokienez, uste dut idarte nagoenetik hoberen antolatu dudan proiektua dela. Agian presio gehiago daukagulako izan da, baina, hori. Gero, hasieran bideoak beldur gehien ematen zidana da, agian ez dudalako hainbeste bideo egin nire bizitzan zehar, baina egia da emaitzarekin konten geratu naizela eta nire proiektutik gehien gustatzen zaidan edo kariño gehien hartu diodan zatia dela. Memoriarekin ere konten geratu naiz bertan prozesu guztia erakutsi dudalako. Eta gai hauetako proiektuak egitea garrantzitsua iruditzen zait, gai sozialek, aldaketa sozialek eta inpaktu handia sortzen dutelako, eta igual horrelako gaiek inpaktua sortzea zailagoa iruditzen zaidalako, baina bai uste dudala garrantzitsua dela ere gure inguruan hitz egitea eta alde artistikoa ere ateratzea. Eta azkenik, konturatu naiz dena askoz ere errazagoa dela gaiak motibatzen gaituenean, nire proiektu hau gustokoa ez balitz askoz ere gehiago atzeratuko nutkelako, igual ez nituzke bigarren saiakera horiek egingo eta gogo gutxiago egiko nuelako. Hemen erabili ditudan orrialdeak jarri ditut, eta hori izan da dena, honekin bukatu.